Asteburu honetara begira bi ekimenen berri emango dizuegu. Alde batetik Gernika Lumoko berbalagunek antolatuta larunbat honetan, martxoak 30, Gernika Lumoko autobus geltokian jarri du hitzordua berbalagunek, hain zuzen ere, bederatzirak bueltan, Gernika Lumo eta inguruak ezagutzeko ibilbide berri bati ekiteko. Izen ematea Gernika Lumoko aekan edo udal euskaltegian eman dezakezue eta 10 kilometrotako ibilbide izango da Ariatza, Oka, Ajuria zein Berroja inguruak ezagutzeko euskaraz eta lagun artean. Gainera, badakizue laster apirilaren 11an korrika izango dugula Busturialdean eta horren arira martxoaren 29an ostiral honetan iluntzeko 8etan Gernika Lumoko Aterpe tabernan bertso saio berezia izango da Sustraiko Lina, Oiana Iguaran, Beñat Bilbao eta Oiana Bartrarekin. Gainera, 10etan DJ Lidi Bertzi on izango da eta ostean DJ Cool Things.